Kaixo, ongietorriak azalera bideopodcastaren bederatzigarren saio honetara, eta nola ez, jaialdean ohikoa den moduan, landuko ditugu tokiko gaiak eta bereziki egunerokotasunari lotutakoak. Horretarako, bi ez, hiru gonbidatu ditugu, alde batetik Laudioko alkatea Inizen Azaka, eta bestetik Areta Herri Eskolako hezkuntza komunitateko kideak, eta bakoitzak baditu bere erronkak, Ainizek Laudioko udalaren inguruan hitz egingo digu, eta bestetik badaukagu bate joka Aretako mendeurreneko ospakizuna. Orduan, horiek izango dira hizpide gaurko saioaren gaiak, eta gehiegi ez luzatzearren, egingo dugu tartetxo atsedenalditxo bat, eta berehala sartuko gara Ainize Gaztakaren elkarrizketan. Eta esan bezala, tokiko gaiak eta tokiko erronkak lantzeko, gurekin daukagu Ainize, zer moduz? Kaixo, egunon. Ondo. Ondo izan Esan behar. beharko. Bai. Jendeak ezakiena da hemen daukagula apur bat tentsioa makal. Zera, erakunde arduragatik hemen ari da Ahaleginduko gurekin. gara, ahaleginduko gara. Hasteko, Ainize, duela ja hilabete batzuk daudela Laudioko zabor pneumatikoaren bilketako langileak greban, eta azken asteetan, apur bat, begibistakoagoa izan da, ez, greba horren ondorioa. Zelan dago lan gatazka hori, ez dakit langileekin hitz egin duzuen, zelan da? Bai, apur bat bai. Ia, egia da, zuk esan duzun bezala, hilabeteak ia badirela. Pneumatikarako langileak beraien hitzarmen kolektiboaren negoziazio horretan greban ari direla, eta Laudion zerbitzu minimoak aplikatzen ari direla. Negoziazioa ez daude barakarrik beraiek, negoziazioan ari dira beste herri batzuekin batera eta enpresarekin, eta hor zailtasun berezi bat daukat ere, handikapa da Madrilen kokatzen dela enpresaren negoziatzailea, ez? Eta, Laudi hori dagokionez, zerbitzu minimoak aplikatzen dira, hasiera-hasieratik aplikatu dira, baina bai gertatu zela aurreko astean uste dut, edo orain dela 2 aste matxura handi bat egon zen. Laudion matxura handi bat egon zen, eta sistema guztia blokeatu egin zen. 2-3 egunez, zabor bilketa eskuz egin behar izan zen, hori, alde batetik antolatu behar izan zen zabor bilketa hori, eta aparte, matxura konpondu. Behin hori eginda, 2-3 egunez horrela egon ondoren, berri zerbitzu minimoen aplikazio arruntera bueltatu gara. Eta, egia esan, zerbitzu minimo horiek ematen digute aukera alde batetik herritarrok jasotzeko minimoa den zerbitzu hori, eta bestetik beraien aldarrikapenak egin ahal izateko, eta oinarrizko eskubidea den greba eskubidean jarduteko, ez? Eta udala, azken egunetan ahalegindu da beraiekin harremanetan jartzen, eta horrela lortu dugu, eta hemendik aurrera espero dugu komunikazioa handiagoa izatea. Atsegina handi sartu dugu ere, egia da jarrera, eta pentsatzen dugu interesgarria dela udal bezala jakitea zertan dauden edo zelan doan negoziazioa, azken finean gure herriari ere eragiten duelako. Eta zera, zabor bilketatik amiantora egingo dugu jauzi. Orain egingo duzu edo prestatzen ari zarete halako inventario bat, egia da ez dela lehenengo aldia egiten dela Laudioko udalean, baina aurrekoren batek argi eta garbi egin zuen kale, ez, Bezudan kiroldegiaren kasuan. Zein da errolda berri horren asmoa, edo nola dara mazua prozesua? Agian kontekstu ezberdinak dira, eta gainera ere planteamendu ezberdinak. Oker ez banago 2013 urtekoa da udalak egiten duen lehenengo zensoa. Zenso hau da, jatorriz edo lehenengo egiten den zenso hau da, instalazio publikoetara mugatzen den zenso bat. Eta, zuk esan bezala, aurre ikusita ez zegoen espazio batetan,
legegintzaldi honetan agertzen da amiantoa kiroldegian, gainera gure harridurarako begibistan zegoena, hasieratik begibistan egon dana. Eta zentzu horretan, edo kasu horretan egin genuena izan zen, ze bi tokitan agertu zen, alde batetik aldegeletan, eta bestetan gradetan. Interbentzio txikiagoa suposatzen zuen aldagelak, orduan momentuan konpondu zen, eta gradetan eragin alizateko, edo hori guztia atera alizateko, kiroldegia itxi behar da. Beraz, enkapsulatu egin zen, eta orain udan jakin badakizuen nola abuztuan mantenu obrak egiteko, eta kiroldegia izten den, orduan aprobetzatuko dugu tarte hori kentzeko. Aldi berean, eta gure asmoa delako legeak eskatzen dituen pausu horiek ematea, legeak sartzen dituen baldintzetan planteatzen den zenso berri bat egiten ari gara. Bestearekin alderatuta, daukan alderik handiena da orokorra dela. Publikoa eta pribatuak diren eraikuntzak baloratzen dira. Eta horregatik orain, egun hauetan egonda pertsona bat, kalez-kale, eta fase desberdinak ditu azterketak, eta momentu honetan kaleko azterketa hori egiten ari da. Eta espero dugu benetan sakonagoa izatea, eta horrelako etorkizunean ez gertatzea kiroldegian gertatutako hau. Eta, ekainaren 25-erako, zokeles banabil, daukazue bilera bat deituta mesari dagokionez. Zer da ara eramango duzuena, zeberez, linmesako jabetza pribatua? Pribatua da, bai. Orain linmesaren argazkia zein den argi izateko, jabetza pribatuetan dagoen, industria gune bat da, zeinetan azken hamarkadan jarduerarik egon ez den. Orduan, legegintzaldi honetan, harremana sortzen da jabearekin, eta harreman horretatik planteatzen dugu, agian, posiblea dela, aretarentzako interesgarria eta positiboa izan daiteken proiektu bat proposatzea. Lanketa bat egiten dugu, zeinetan, alde batetik bai eskatzen diogula, hori, aretarentzako onuragarria izatea, eta baita herritarrekin partekatu ahal izatea. Eta ondorio honetara llegatzen gara. Nolabait planteamendua da, aretaren eraberritze bat suposatu dezakeen proiektu bat, jende gaztea eta etxe bizitza arazoari nolabait aurre egin ahal izateko, eta ere hor, pentsatzen dugu egin ahal dituela efekto domino bezalakoak, ez? Eskolako arazoak, matrikulazio arazoak konpondu ahal izateko, gazte gehiago aretan kokatzeko, eta areta herriak daukan izaera hori, nortasun hori indartzeko modu bat, eta eraberritzeko planteamendua da. Baina da proposamen bat. Eta argi eta garbi hori planteatzen dugu, proposamen bat da. Proposamen bat da zergatik, alderdien akordioa behar delako. Gu gutxiengoan gauden gobernu bat gara, eta gauzak atera ahal izateko akordioak behar dira alderdien artean. Baina uste dugu gobernu bezala gure ardura dela proposamenak mahai gainean jartzea, eta proposamenak alderdi eta herritarrekin partekatzea. Eta hori da planteamendua. Ahalegindu gara bilatzen interesgarria izan daiteken proposamen bat, eta orain partekatzen dugu, eta guztion artean erabaki beharko dugu, hori atera edo ez. Baina nolabait, gobernuak duen, udal gobernuak duen arduraz, mahai gainean jartzea aukerak. Eta prozesu hau nolabait apoari lotuta dago, ez? Hiri antolamendu orokorrari lotuta dago. Begirado hori ere badu. Eta, egin dituzue auzo batzarrak, zer modu joan dira, berriki ere atera da iradokizunela egiteren bat, zer da prozesu hori? Egia da valorazio positiboa egiten dugula. Hemen kaso honetan, auzo asanblea dauen gidaritza, bai taperrek eta iritikatek
enpresak eraman dute. Hauek dira APOaren berritze prozesu hori gidatzen duten bi enpresa. Orduan, beraientzako berria izan da, auzo asanbladak, edo fase honetan auzo asanbladak planteatzerena, guk eskatutako iradokizun bat izan zen, fase honetan herriarekin partekatu ahal izateko eta APOa ulertuta dokumento potolo bat dela eta eragin handia duena, nahi genuen ahalik eta ezagutza handiena izatea herriak borradorearen inguruan. Eta horretarako planteatu genituen auzo asanbladak. Horrekin egiten den balorazioa da, beste herri batzuekin alderatuz, inoiz egon den parte hartzerik handiena, zentzu horretan, egon dela edo gerturatze handiena fase konkreto honetan. Eta zer entzun dan edo zer jaso den auzo asanblada horietan. Auzo asanblada horietan alde batetik atera da nola akidura esan nahi dut, gaur egungo egoera, nola orain arte ez den gai izan APOa berriztatzeko, horrek suposatzen dituen ondorioak pairatzen dituen pertsona asko daude eta pertsona asko gerturatu dira auzo asanblada horietara. Eta bestetik, agian borradorearen ikuspegitik, alde batetik, aukera izan dugu, ze askotan gertatzen da, zure kasu konkretuari begira geratzen zarela, ez? Eta alako kolektiboan begiratzerakoan lortu duguna ere da auzoaren ikuspegitik aztertzea eta proposatzea lortzea. Eta orokorrean esan daiteke, ez dela negatiboki baloratu, naiz eta kasu konkretoan eta zehatzetan gehiago moldatu, aldatu egin behar den, esan nahi dut. Ez dugu uste hau denik borradore definitiboa, baina bai egia da nolabait ez dela atera edo ez da gertu halako una enmienda a la totalidad ez da planteatu, ez? Hori ez da airean geratu den sentsazio hori. Hori bai, gogoratu eta ja aprobetxatzen dut, edozein iradokizun eta oso garrantzitsua da iradokizunak egitea, ze orduan borradore hori bereganatu edo gureganatu egiten dugu. Oso garrantzitsua da iradokizunak egitea, epea ekainak 20 dugu, ja gainean daukagu, hori da. Eta iradokizun bat egiteko modua da udalean erregistratzea. Izan daiteke planteatzea asanbladan, planteatzea komunikabideetan, baina prozesuan sartzeko eta prozesuan baloratu alizateko eta hori interpretatu alizateko erregistratu behar da. Hau aipatzen duzu ez, Davidetan agertu dela, edo zenbait Davidetan agertu delako elegite bat, baina zuk justo gaur ikusi duzu ez, eta ez duzu denborarik izan ikusteko erregistrora heldu den, ez? Onan entorrela, irakurri dut medioetan, baina nire zalantza da, benetan erregistratu duten, eta nire kezka handiena da, benetan hori erregistratu den asumitu izateko. Bai, bide ofiziala jarraitzeko, eta ondorioz, erantzun bat emateko beharra egoteko ofizialki. Bestalde, EAJak azken asteotan salatu du Laudioko udaleko zenbait zerbitzu publiko azpikontratatuak daudenak kontratuari dagokionez iraungita daudela eta luzapenetan ari direla lan egiten. Nola ari zarete lanean horren arira? Ia, nik egia da, eta nire iritzia da, uste dut horrelako baieztapen batekin ateratzea oposizioa dela pizkat, alarmismo diskurso bat eta kudeak eta desegokiaren itxura eman nahi izatea. Zer gertatzen da? EAJko ondo ezagutzen du dala, ezagutzen du aldez aurretik ere gobernuan egon zirelako aurreko legegintzaldian, eta ondo baino beto dakite, badirela lizitazio batzuk udal honetan ez direlak inoiz atera, edo hamarkada bat baino gehiago egon daitezkela hori burutu gabe, ez? Orduan, egoera hori ezagututa, orain ateratzea, iruditzen zaidala pizkat, erabilpen politiko bat. Horrek ez du esan nahi, egoera honeri aurre egin behar zaiola eta antolatu behar denik,
Eta zentzu horretan gure, bueno, lehenengo legegintzaldi hasieran planteatu genuena izan zen kontratazio unitate zerbitzu berezi bat antolatu, eta kontratu zerbitzu unitate horrek asumitzen du kontratazio guzti horiek antolatzeko ardura. Bai, listazio dira, prozesu nahiko luzeak eta Oso luzeak, bai, eta nekez. eta komplikatuak zentzu askotan egiten dutenentzako eta baita aurkezten diren hoientzako. Eta aldi berean ere gure asmoa da hoiek antolatzen joatea. Hau da, klausula berdeak, berdintasun klausulak, sozialak, joan aplikatzen gutxinaka. Osea, bai egia da, alarmista den mezu baten aurrean aipatzea eta esatea zerbitzuak bermatuta daudela, eta ez gaudela bikoitza ordaintzen egoera honengatik, baina ere egia da, egoera hau nahiko errotuta badago ere gure udalean, ekiditu behar den eta gutxira joan behar den egoera bat dela. Eta azkenik ez da gai apur bat arinagoekin amaitzeko. Ekainean gaude, hasiko dira ja jaiak, eta Laudioko jaiei dagokionez zer aurreratu dezakezu? Bueno, nik uste aurreko urteko jaien ildo berdina eramango dutela, baina, bueno, pues, ja, garatzen, ez? Nolabait garapen batekin edo ibilbide bat egiten. Agian niretzako interesgarriena izango litzateke aipatzea nola kale animazioa eta eguneko jaiari indarra eman nahi zaion. Nik uste ja iaz nabarmendu zela, eta bueno, pues, irizpide berdina, planteamendu berdina izango litzateke. Ere, iaz hasi ginen eta aurten horrekin jarraitu nahi dugu, adin guztietarako eskaintza bat bermatzea nahi dugu. Aurten adibidez, pertsona nagusientzako dantzaldiak egongo dira arratsaldero, edo norentzako dira, baina, bueno, pues, agian... Generoaren aldetik, agian gehiago hori da bere publiko, ez? Hori da. Izan diteke 15 urteko gazteak Pues, egotea asko prest. maite badituzu dantzaldiak, hor izango dituzu, eta oso ongi etorria izango zara, baina egia da, bueno, pues, tradizionalki pertsona nagusientzako planteatzen direla. Eta adibidez ere, haur eta nerabeentzako ere, planteamendua da iaz ere egin genuen, eta hau indartu nahi dugu, egun propio bat izatea, parkean kokatzea, bertan egitera berezi bat eta propio bat izatea, beraien adinarentzako egokitua dena, eta, bueno, pizkaten nolabait bermatzeko adin guztiek daukatela aukera, jaiak ospatzeko beraien gogotik, ez? Gero ere, bueno, igual bi gauza bat niri ilusio handia egiten dit, ze bada herritarrek egiten dutena herriarentzako. Eta bada, iaz izan zen pizkat asmakizuna eta exito handia harrera oso ona izan zuen, parkean egindako ibilbide beldurgarria. Aurten, iaz ezin izan nintzen joan, espero dut aurten joan alizatea, ze egia da ilusio hartu dudala jakitea animatu direla berriz antolatzen. Eta, pues, ez dakit beste detaile bat esatearren, kultura ezberdinak izango ditugu gurekin eta entzunalko ditugu edo beraiekin partekatu, hasi hori ere interesgarria izan daiteke. Ederto, inize, mila esker, naiz eta oso sasoian zegoen gurekin elkarrizketa egiteagatik, eta ja, udan emango dizkizugu oporrak, hemen azarera gutxienez, eta berriro ikasturtea azten denean, jasoko duzu gure deia. Hemen egongo naiz.